joratu ditugun gai asko izan dira, beratzi urte hau betan, beste beste, zientziaren mugatikoak, eriotza, gobernantza berria, hoita bat garren mendeko medikuntza, baloren krisia, depresioa eta bar. Ibilbide luze eta emankorra izan da, partaide ugarik hartu dute erreferentzizko forua da, gaur egun gipuzkoan egiten diren topagune hauek. Eta nik esan ez bakarrik hausnarketa, o eman den hausnarketa, baizik eta bizipenak ere, eta bizipen horiek bizi eta entzuteko aukera izan dugulako. Eta gainera, askotan unkituak ere atera garelako ba, medikuntzaren inguruan egon diren jardunaldiak edo baloretaz edo hezkuntza gaiak jorratzenakoan. No había eh, suficientes foros donde poder eh, expresar estas eh, ideas, estas reflexiones, eh, un foro en el que se encontraban personas interesadas en temática pues diferente a lo que suele ser eh, habitual y además encuentros en donde poder no solamente debatir, sino reflexionar sobre cuestiones o sobre temas que entendemos que eran de, y que siguen siendo de interés.